Balada lirikoetan elkarrizketa nagusitzen da. Gehienetan neskamutil maiteminduen arteko elkarrizketak izaten dira. Elkarrizketaren bidez sentimenduak adierazten dira eta kontaerari bizitasuna, lirismoa eta dramatismoa eransten zaizkio. Balada lirikoetan ez dago inolako ziurtasunik. Argi geratzen ez den arazo asko dago. Ziurtasunaren ordez, iradokizuna daukagu. Lehenago entzun ditugun olerkiak nahikoa edo benetan tragikoak izan dira. Hitz moderno batez deskribatuz, nahikoa gore izan direla esango nuke. Balada lirikoetan tragikotasuna galdu egiten da eta olerkiak alaiago bihurtzen dira. Baina entzun dezagun errezitalariaren mintzoa. Agur oi izar maitea, eguzki eder begia. Zuregatik nik utzi dut bizi naizen herria, eta aldiz zuregana etorri izar xarmangarria. Mintzo zara, bai ederki, ederki eta honeski. Zuregatik nahi nukenik, jakin bereziki, noiz izanen zuretzat izar edo eguzki. Zazpi urte badu orain, uda honetan konplitu. Amodio perfektu batez, zintudala maitatu. Baina orain ni beldur nauzu, zaizkidan kanbiatu. Eri nauzu bihotzetik, esaten dizut bi hitzez. Sukar txarrak harturik nago, zu ez izan beldurrez. Otoi, otoi, zuk sendan azazu. Hilen adin tristuraz. Gaitz ororen kontra ere, erremedioak badira. Sukartxarra baldin baduzu, balia zaitez medikuaz, eta ez etor zu enegana, ni mediku beharraz. Urrezko eraztun bat badut, nik bere ederrez harturik. Ure ikusi arteraino, zuk zure erian sarturik. Ene bihotzak ez du izanen, oren bat atxedenik. Urrezko eraztuna baduzu, beste norbaiti emaiozu. Nire erian, segur, ikusiren ez duzu. Beste zenbait ahalduzunez, entseia obeduzu. Oi, eper zango gorria, egalari txit berezia. Ez alduzu pena ene onela ikustea? Otoi, otoi, arna zazu, utzirik bestea. Noranai joan nadin, ene bihotza zurekin. Plazerrik ez dut hartzen, ene gazte lagunekin. Non ez zaitu danzu ikusten, zure begi ederrekin. Arrosak ederrontzia, ederrago du lorea. Lehen bestetan ibili eta, orain niri gortea, zoazkit begien bistatik, parabolaz betea.